ezetz. Pots, mesedez, aizue, zelango. Jakin daiteke zer gertatzen den, saioa aurkeztu zinean nabil. Nerea, ea zuk laguntzerik duzun. Hori da, baina ez jarri bere alde, hemen objetibotasuna mesedez. Bai, Potxek dio, oporretan hobe dugula igerilekura joatea. Noski, eta Lotxek dio divertigarriagoa dela hondartzara joatea. Bai, udaren antolaketaren ikuspuntu ezberdinak ditugu. Hain zuzen ere, bat zuzena eta bestea okerra. Bai, nirea zuzena eta berea okerra. Hori da, berea zuzena eta nirea... Ez, Lotx hori manipulazioa da, Tira, eta nik zela lagundu dezaket. Ba begira, sotx egingo dugu eta zu epaile izango zara. Tira, Hori da, Arri, horri ar! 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 Ourense, zatnala Ourense. Kaixo bikote. Kaixo nerea. Zertan zabiltzate? Ba begira, guk haute bideia antolatuko dugu. Hori da, geldiuneak, gasolindegiak, lo egiteko toki ederrak. Ai, lo egiteko toki ederrak. Bai. Elkarrekin egingo dugu lo xabizan. Pega egin dorrilo. Bueno, hori ikusteko dago egitezkun. Bueno, bale. Eta noizean behin geldeitu egin beharko gara, Xabizalen zerril ederrak grabatzeko. Zer da thrill, ze thrill. Tira, ze iruditzen zuek oporrak antolatu bitartean, Xabizaun, demoraldiko Bai. azken artistaia ezagutzen badugu? Bikain, sartu bideoa. Baina zer da thrill? Kaixo, Xabizaleok zer moduz, esera batek dioen bezala, dantzatzen duen herria ez da inoiz hilko. Eta horren adibidetugu gaurko artista. Ezagutu nahi? Goazen! Aroa, kaixo! Zer moduz? Ondo! Bueno, hemen gaude elkartu gara. Esa ikuzu, zein da zure talentua? Ba, dantza urbanoa. Dantza urbanoa egiten duzu? Dantza? Oso ondo, eta zenbat urtekin hasi zinen ba? Ba, zintzen dantza modernoa 6 urtekin, baina dantza urbanoa dela 2 urte. Beraz, lehenengo modernoa eta gero urbanoa. Bai. Eta zenbat urte dituzu orain? 11. 11, beraz dia 5 urte dantzan. Eta ondo moldatzen zara? Bai. Bai, eta esaidazu. Zer gustatzen zaizu gehiago? Bakarrik dantzan egitea edo taldean? Taldean. Taldean hobeto, ez da? Lagunekin. Bai. Lagunekin dantzatzen duzu? Bai. Oso ondo. Eta gela hau da zuen entsaiolekua? Bai. Bai, eta leku honetaz gain, beste lekuren batean dantzatzen duzu? Txapelketa. Txapelketetan, eta zer muz? Ba, ez dure bazen, baina ondo. Baina, ondo moldatzen zarete, ez da? Bai. Ba, behira, nik eskakizun badaukat zuretzat, Erakutsiko dizkidazu horrela pausotxo batzuk nik ikasteko? Ados, baina batzuk gimnasiakoak dira. Bai. Zu lasai, ni saiatuko naizela, agian ez dut lortuko, baina ni saiatuko naiz. Bai? Bai. Ja, erakutsi. Vale. Bale, ba, hau da lehengoa. Holan, pum, Bai? pum. Horrela. Bai, bueno. Venga. Ba, bia. Ba, za, oso ondo? Gero, hurrengoa da. Besta. Ba, bi, hiru. Ba, bi, hiru. Zela? A ver. Bat, bi, Bi. hiru. Hiru. Vale. Ba, bi, hiru. Bat, bi, ta hiru. Bai, Bat, bi, ta hiru. bai. Vale? Eta hirugarrena? Bai, pide sola meloniko, eta itxo Bai. sola. Nola? Vale. A ver, berriro. Ipini burua, Bai. api ukolan burua, hemen. Zer? Holan, Vale. hemen. Eta, hankakiko. Ai, Maria eta Jose. Bueno, ni saiatu naiz. Bai. Baina, agian, nirekin baino hobeto lagunekin. Bai. Bai, ez da? Top 10 radar, yeah, we on your radar. Never miss, dog, and that's on occasion. Yeah, we on your radar. Yeah, we on your Look, top floor. Oso ondo neskak, oso ondo egin duzu, Ni baino hobeto, ez da? Bai. Selfie batetarako dugu. Venga, guztia jarri hortxe, nire lagunak agurtu. Guztia horrela! Agur! Jarri hortxe, iepa! Kaixo bikote. Kaixo nerea! Begiratu nolako postura hartu dudan eguzki hartzeko. Igeri egitea osasungarriagoa da. Bai, Lotx bakigu, baina nekezagoa ere bai. Baina urrazpian arren guztien laguna egin naiteke. Eta nik hemendik eguzkia agurtu dezaket. Ze iruditzen zuen arteko ikamika itxu honi amaiera ematen badiozue? Tira, zatoz teate magikora. Ai, ate magikoa! Guazen!
gaur ate magikoaren bitartez oporren aurrerapen txiki bat izango duzue. Perfecto! Ai, Nerea, zaindu gure gauzak ondartzan esaten den bezala. Hala, ondo pasa. Oh! Guazen lotx! Bai, Oaba! Agur. Xioma! Bua, lotx! Pot, ez da posible! Zeleteke! Pot, nereak bere hitza bete du eta Disneylandiara ekarri gaitu! Azkenean lotx! Pots, ekarri duzu kuadernoa eta berde pistatxe koloreko boligrafoa Miki diseinadura eskatzeko. Zalantzari gabe lotx, hemen daukat! Teke. Baina izu, ez dezagun agobiatu, Makusin agertzen garenetik itzal egiten ari gatzaie Disneyko adiskidei. Hori egia da, lotx. Eta gu portatu behar gara, humil. Gure honetik atera gabe eta errespetu osoz. Hori da, bagoazen. Guazen. Da, begira. Miki non zaude? Miki, lasai, badakigu orain zu baino ospetsuagoa garela, baina beti mirestu zaitugu. Bai, lotx, uste dut ez gabiltzala ondo, Begira, ez dago jenderik, ez dago aurrik, gainera ez duzu somatzen begirada raro bat, hain zuzen ere langile honena, begira nola ari den gu begiratzen. Zuek zarete Pots eta Lutx? Bai, eta zu nor zara ba? Plutoren albaitaria? Begira, hau ez da parke tematiko bat, hau hotel bat da, luzuzko hotel bat. Lotx, esperantzara kondenatuta gaude. Tira, ongi etorri hotelera eta gozatu, estantzia ez. Bueno, bale, ados. Agur. Hotelak goi mailako ostatuak dira eta joaten direnei gauza pila bat eskaintzen dizkiete. Jatetxeak, igerilekuak, parajeaz gozatzeko kafe zoragarriak. Jauna? Beste zerbait behar duzue? Bai, beste bi. Bai, joan ekartzen, bai. Gainera, hotelek izarrak izaten dituzte. Zenbat eta kategoria altuagoa, orduan eta izar gehiago. Eta garestiagoak dira, noski. Eta batzuetan lasaitasuna da nagusi. Ohe handiak, komun miresgarriak. Bai, nor da? Bai, ekarri, egon da bila, bai, hori da, eskerrik asko, aio! Aio! Pots, badakit zer eramango diogun gaur nereari. Bai, hau hoteletan lapurtzea ohitura da, Lotx. Bai, hartu bat. Bat, oso ondo, perfecto. Hala, guazen, bega! Ze ondo pasatu dudan, Pots. Bai, Lotx, eta horrelako gaztelu bat erostea garestia izango da, Bai, baina alokairuan hartu ezkero ezain garestia. Hala, 6 euro edo horrela? Jose, 6 eurorekin nik egingo nuke lehenengo eta behin inbertsio bat egin beharko da, orduan gela bat potzer. Zarata magikoa? Guazen! Gero eta bezero zelebreagoak, etortzen dira hona. Bueno, lagunok, Potxak eta biok erabaki dugu oporretara nora joango garen. Bai, gainera aho batez erabaki dugu, Berak erabaki eta nik hobe ditu. Bueno, ez ginen ados jartzen eta mendira joatea erabaki dugu. Mendira? Baina hor ez da estaldurarik egongo? Nola grabatuko ditut reelsak nire jarraitzen entzat? Gainera, mendian somorro pila bat daude. Bueno, erabaki hartuta dago. Urrengoan zuek aukeratu. Bueno, konforme. Baina izun Nerea, zu etorriko zara, ez da? Tira, gonbidatzen banauzue ezin ezetzik esan. Primera, nera, eta badauzkazu txankletak eta flotagailu bat. Mendira joateko. Bai, guk bada espada beti eramaten ditugu maletan. Maletak egin aurretik, guri begira dauden laguntxoi agur esan behar diegu. Gu oporretara goaz, da lagunak? Bai, noski. Baina itzuliko gara, Nerea. Hori, itzuliko gara? Euskalo, gero-gerokoak, orain udaz gozatzea tokatzen da. Eta ospatzeko udako kantak bideokliparekin utziko zaituztegu. Agur lagunak eta gogoratu, izan biurri eta eutsi goiari! Agur, urren arte! Guapuxo! Agur!
Erantzun behar dizut nazkatu xamarrik, gozatzeko ez baitut urru joan beharrik. Lara, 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 la. Lara, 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 la. Zu ez zara sanoa hemen geratzeko, ni urrutira noa deskonektatzeko. Udako paradisutan neguko eski, aterako zaizkizu oporrak aresti. Lara, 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 la. Lara, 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 la. Lan egin dut ugari gogor eta ondo, ez gara diruari begira egongo. Galduko duzu aski denbora bidaian, udarako argazkion bat egin nahian. Lara, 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 la. Lara, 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 la. Arturrik hegazkinak eta hotel batzuk, kultura ezberdinak ezagutzen ditut. Inguruan badaude nahiko txoko ta jai, hau ezagutu gabe besterik ez dut nahi. Lara, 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 la. Lara, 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 la. Dela zuri edo beltz ez denez baletan, kanpoko herri edo hemengo kaletan, oporretako egun espezialetan, norberak hauta bezaz esartu maletan.